Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorri martxoaren 13ko saiora. Gaur asteazkena denez, kirolari eskintzen diogun tartea botako dugu. Jokoz mintzo, partidua, futbol aretoko partidua sartuko dugu aurreko asteetan bezalaxe, konkretuki Txantrea Rodilesen kontra, Asturiasen kontra. Gero ikusiko dugu nor irabazi zuen. Eta horretaz gain gaur elkarrizketa bat eskainiko dizuegu. Txernobil elkartetik bi voluntario izango ditugu, Jon Larrañaga eta Olatz Linazasoro. Txernobileko hondamendi nuklearra gertatu zenetik 33 urte pasa dira, baina oraindik lurraldeak ondorioak pairatzen ditu. Hori dela eta elkarte honek urteak darama aurrak ekartzen udan zehar, osasuna hobetzeko, ume hauen osasuna hobetzeko. Euskal Erkidegoan eginda harrera hori eta orain Nafarroan egiten hasiko dira. Eta horri buruz hitz egingo dugu gaur beraiekin. Beraz, ez galdu gaurko saioa, has gaitezen. 18. mendeko bi gertakizun ditugu. 1783an hasteko Joseph Presley kimikari ingelesa oxigenoa gasa aurkitu egin zuena jaio zen. Hamarkada batzuk geroago 1781an William Herschel zientzialariak Urano planeta aurkitu zuen bazen. Hauek dira martxoaren 13ko lerroburuak edo titularrak. 2019ko ikaskuntza zerbitzuko sariak abenduan banatuko dira Iruña hirian. Estatuko 12. topaketan. Konsistorioa udaletxea nazio mailako deialdi honen egoitza izango da. Aurreko edizioan 45.000 ikaslek hartu zuten parte, 302 proiektu aurkeztuz. Aurtengo gripearen ondorioz Nafarroan 23 pertsona zendu dira. Europako abiadura patinaje txapelketak 21 selekzio bilduko ditu Nafar hiriburuan, Iruñean. Abuztuaren 25ean hasiko da eta irailaren 1 arte luzatuko da. 30 proba inguru burutuko dira pista, zirkuitoa eta maratoia modalitatetan. 2023an Nafarroako biztanleriaren 30%ak 60 urte baino gehiago izango du eta 7ak 80 baino gehiago. Zahartze aktibo eta osasungarriari buruzko jardunaldian, gauzatutako jardunaldian, 300 pertsonen partaidetza izan da. 51 greba jardunaldien ostean, Navarplumako langileek euren lehen enpresa hitzarmena edo akordioa lortu dute. 2 urteko espetxe zigorra gizon bati adin txikiko bati ukituak egin izanagatik. Montxe Bordaren arte industria erakusketa ikusgai dago apirilaren 28 arte. Zitadelako labeak hartu du esposizioa. Artistak lantegietako koipea erabiltzen du bere obrak sortzeko. Birpasatu ditzagun gaurko egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu hau nabarmendu dute. Mairen beste porrot batek Erresuma Batua akordiorik gabeko eta kaotikoa den Brexit batekin uzten du. Azaleko argazkian Esparza eta Rivera ageri dira izenburu honekin. Erregimen forala errespetatzeko ituna. Diario de Notiziaseko titular nagusian hau irakurri daiteke. Riverak erregimen forala asmakizun eta privilegiotzat hartu zuenak UPN-erekin ituna egin du postuen truke. Argazkiak Esparza eta Rivera erakusten ditu. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Esparzak eta Riverak Nafarroa birkonkistatzeko ituna ezartzen dute. Azaleko argazkiak bi politikariak erakusten ditu. Hedabide Euskaldunen txanda, lehendabizi Berria egunkarian hau aurkitu daiteke. Goian iskin batean basurdeen gorakadari aurre egiteko premia zohartarazi dute. Behan titular nagusian, unibertsitateen finantzaketa 110 handituko du Jaurlaritzak 4 urtean. Azaleko argazkian Esparza eta Rivera agertzen dira, eskuina batuta Espainiaren alde izenburupean. Horren azpian, heriotzari aurrez aurre. Kultura arloko albistea da.
eta ezkerrean zutabe batetan bildutak gainontzeko edukiak. Lehendabizi, ez dut auzapez bakar bat ere ezagutzen G7koei harrera egiteari uko egingo liokeenik. Mikel Beunak Miarritzeko auzapezaren hitzak dira. Horren azpian, Mairen akordioa atzera bota ondoren Brexit gogorraren alde egin edo ez erabakiko dute gaur. Iritzi artikulu bat ipini dute azpian, Ines Osinagarena. Ni ere bai, hashtaga jarri dute izenburuan. Europako EASA agentziak Boeing 737 MAX hegazkinen hegaldi guztiak debekatu ditu, dio beste albiste batek horren azpian. Eta bukatzeko kirolari dagokionez, Xabier Orbegozo aizkolariaren esaldi bat ipini dute. Herri kirolak ez ditut ulertzen apusturik gabe. Bukatzeko jo dezagun Euskal Herri Erretiko webgunera. Lehendabiziko albistean, Bel Pozueta izanen da EH Bilduko hautagaia diputatuen kongresurako. Eta eskuinean, adingabe bati ukituak egiteagatik 2 urteko espetxe zigorra ezarri diote gizon bati, eta amaitzeko horren azpian 41 greba egunen ostean lan hitzarmena lortu dute Navarplumako langileek. Agendaren txanda. Martxoaren 21 arte, Kondestable Kiruñe Antitaurina kolektiboak antolatutako Toros zezenak izenburua duen erakusketa hartuko du. Sarrera libre. Punto de vista jaialdiaren baitan gaur Baluarte jauregia bere egoitza nagusia da, baina ez bakarrik. Festivalaren web orrian zintzilikatuta dagoen programa kontsultatzera animatzen zaituztegu. Egitarauaren baitan gaur proiekzioetaz gain La Prima de Riesgo musika taldeak kontzertua eskiniko du geltokin. Gaur ere, arratsaldeko 4:00 Burlatako kulturetxean, Pirritx, Porrotx eta Marimototxek musua ikuskizuna eskainiko dute. Sarrerak 6 euro balio du. Gaur arratsaldeko 7:00 Laonika elkartean eta 4. dokumental zikloaren baitan, 1 de oktubre dokumentala proiektatuko da. Sarrera libre. Gaurko egunarekin bukatzeko arratsaldeko 8:00 Zentralen, Nicky Hill musikariak berazkenengo lana aurkeztuko du, Felin Roots, sarrera 20 eurokoa da. Bihar Barainengo liburutegian arratsaldeko 7:30 hitzaldi antzeztua eskainiko da Las sin sombrero, las mujeres olvidadas de la generación del 27, kapelik gabekoak 27ko belaunaldiko emakume ahaztuak izenburua duen esan bezala antzerkiarekin. Euskalgintza eta feminismo bertso saioa izango da bestalde ostiralean. Miren Amuriza eta Nerea Ibarzabalen eskutik. AEK kantolatutakoa da eta naiz eta doakoa izango den Nafarroa abildua aek.eu helbidera idatzi beharko da lekua erreserbatzeko. Larunbatean arratsaldeko 7:30 eta igandean berriro ere arratsaldeko 5:00 Berriozarko auditorioan Euskal Gatazka dela eta 80 eta 90ko hamarkadetan Berriozarren gertatutako torturak, atxiloketak eta heriotzak dokumentatzen dituen Xabi Berraondoren pelikula proiektatuko da. Gari gorria, isiltasunaren ahotsa. Bukatzeko asteburuan Arbizun kirol jardunaldi solidarioa Aspafe elkartea, hau da, Pertersen gaixotasuna pairatzen duten familien taldea laguntzeko. Goizeko 10:00 lasterketa irtengo da Polikiroldegitik dortxalak 3 euro balio du eta 11:00 zumba saioa eskainiko da 5 eurorengatik.
Zerua lainotsu egongo da eta zaparradak batzuk botako ditu noizbehinka. Ipar-mendebaldeko haizea bizia ibiliko da eta temperatura maximak asko jaitsiko dira. Ostegun goizean laino arteak, arratsaldean eguzkitsu. Nafarroaldean ziertzoa joko du, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximak gutxi igoko dira. Iruña herriko berriak, goazen lehendabizi Orkoienera. Ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea irekita dago martxoaren 31 arte. CaixaBank edo Rural Kutxetan egin daiteke aipatutako ordainketa hori. Informazio eta xehetasun guztiak udal webgunean zintzilikatu dira. Bestalde, pasatako astelehenetik martxoak 11 hautesle erroldaren zerrendak ikusgai daude. Martxoaren 18 arte ikusteko aukera izango da udaletxean, bertan kontsultatu daitezke. Egin dezagun aurrera, Berriobeitiko albisteak. Martxoaren 16an larunbatarekin aste honetan Artikako Kultur Etxeko taberna irekiko da. 2019 urtearen hasieran aurten itxi egin zen eta udalak lehiaketara atera zuen bere kudeaketa. Esleitu egin da eta esan bezala aste honetan larunbatean uraz disfrutatzeko aukera bueltatu egingo da. Berri gehiago, udaletxea berriz martxoaren 18an itxi egingo da eta liburutegi publikoa martxoaren 15etik 19 ere itxita egongo da. Horretaz informatu du konsistorioak. Ireki erei hitz egiten jarraituko dugu. Aste honetako larunbatean ere martxoak 16 Rokopolisek ate irekiko jardunaldia hartuko du eta. Emakumearen egunaren ondorioz edo egun hori ospatzeko egingo da ate irekira jardunaldi hau eta hainbat ekintza eskainiko dira. Eskalada, eskulan lantegiak edo tailerrak eta bar. Egitarau edo programa osoa udal web orrian aurkitu dezakezue. Burlataren txanda. Uda gero eta gertuago dago. Burlatan ura antolatzen edo prestatzen dabiltzate. Udalekuak eskaintzen baitira. Zuhatza eta lekeition burutuko dira udaleku hauek eta inskribaketa epea irekita dagoeneko. Zehazki martxoaren 22 arte. Informazio guztia udal webgunean zintzilikatu eginda eta bertan beraz kontsultatu daiteke. Ez da epe bakarra Burlatan, Bizkarmendia eskolan matrikula egin daiteke martxoaren 15 arte. Xehetasun guztiak udal web orrian. Burlatarekin bukatzeko, aurtengo 2019ko aurrekontu parte hartzaileetarako 75.000 euro gordetzen ditu udalak. Diru hau nola erabili edo ze ekimen edo proiektu aurrera ateratzeko ideien proposamenak egin daitezke. Epea irekita dago apirilaren 7 arte. Hiritarren arretarako bulegoan gauzatu beharko da edo bertan aurkeztu beharko dira proposamen hauek. Eskaera horria eta informazio gehiago udal web orrian aurkitu daitezke. Jarraitu ezagun Berriozarko berriekin. Urtero bezala musika eskolako ikasleek udaberriko kontzertu zikloa eskainiko dute zentroan ikasitakoa, eskolan ikasitakoa erakusteko. Entzun aretoan eskainiko dira emanaldi edo kontzertu hauek martxoaren 25etik apirilaren 5 arte. Sarrera doakoa izango da, baina tokia lekua mugatua denez gonbidapena beharko da. Saioa hasi baino ordu bat lehenago egun berean eskuratu ahalko direnak. Berriozarrekin bukatzeko, Berriozarko Sokatira klubeko bi taldeek, femeninoak eta maskulinoak, zilarrezko domina lortu dute Txinan gauzatu den munduko goma lehiaketan edo txapelketan. Hemendik zorionak. Amaitzeko goazen Iruñarekin. Pasaden astean martxoaren 6 eta 7an Iruñeak erreferentea den Fontes Linguae Baskonum argitalpenaren 50. urteurrenaren harira nazioarteko biltzarra edo kongresua hartu zuen FLV 50 urte metodo eta joera berriak Euskal Hizkuntzalaritzan izenburupean. Foru gobernuak antolatuta, 3 hitzaldi eskaini ziren mintegiak eta tailerrekin edo lantegiekin batera. Bianako Printzea erakundearen bitartez aldizkari zientifiko hau
1979an hasi zen argitaratzen euskal filologia eta hizkuntzalaritza arloko ikerketa ezagutaraziz. Bere ibilbidean 125 zenbaki atera egin dira. Iruñarekin jarraituko dugu. Atzo, martxoak 12 Katakrakek bilera hartu zuen martxoaren 22, 23 eta 24an gauzatuko den Sorgin ehizaren historiari buruzko lehendabiziko topaketa feministari buruz. Silvia Federitzik Trafikantes de Sueñosek eta Katakrakek elkarlanean antolatutako topaketa da. Hitzaldiak, mahai-inguruak eta Zugarramurdi eta Sarara irtenaldia egingo dira. Parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da. memoriadelasbrujas.net webgunean egin daiteke. Berri edo albiste gehiago. Pamplona Zentro Historikoa enpresa publikoan norbait hartzeko deia egin da. Finantzen arduradun lanposturako pertsona bat behar da eta hautafrogen bitartez egingo da hautaketa edo aukeraketa. Eskakizunak ain.es webgunean aurkeztu daitezke martxoaren 22 arte. Bukatzeko Iruñerriko berri hauekin eta Iruñeko albisteekin gogoratu dezagun orain dela aste bat baino gutxiago martxoaren 8an Iruñeak lila kolorea hartu zuela. Martxoaren 8ko mobilizazioek arrakasta izan zuten, naiz eta ez den nahikoa mugimenduari jarraipena eman behar zaiolako erabateko berdintasun hori lortu arte. Aldarrikapenak biltzen dituen kantu bat entzun zen kaleetan, Iruñeko karriketan, La Lega abesti italiarretik grebarako moldatutako letrak daramana. Horrekin utziko zaituztegu. Anitzak migranteak, grebara goaz denak, oli oliola, greba orokorra, emakumeak kalera, greba feminista da, oli oliola, greba orokorra, gustatzen ez zaiguna, aldatzera goaz, kaka batein da dago, gure lur planetan, gizonak aberastu, guretzat zaborra, kontsumo basatiak ez da bidezkoa, feminismoa dugu aurrera bidea. Oli oliola, greba orokorra, emakumeak kalera, greba feminista da. Oli oliola, greba orokorra, gustatzen ez zaiguna, aldatzera goaz, lana topatu eta behin-behinekoa da. Etxetik urrun dago, erdia soldata, sortziak planto egin, ez goaz lanera, etxetik ere ospa, gelditu mundua. Oli oliola, greba orokorra, emakumeak kalera, greba feminista da. Oli oliola, greba orokorra, gustatzen ez zaiguna, aldatzera goaz, bortzak eta tratutxarrak, gehiegikeriak, irainak eta ezekak, zoazte pikutara, gure horputzak geureak, hor gure autuan, bizirik nahi ditugu, gora emakumeak. Oli oliola, greba orokorra, emakumeak kalera, greba feminista da. Oli oliola, greba orokorra, gustatzen ez zaiguna, aldatzera goaz. Gora greba feminista! Goazen gaurko elkarrizketarekin, sarreran esan dugun moduan, Txernobil elkartetik 2 boluntario izango ditugu. Hemen Nafarroan haurrak hartzen hasiko dira eta.
33 urte pasa dira Txernobilgo hondamendi nuklearra gertatu zenetik eta oraindik ondorioak nabariak dira lurraldean. Eragin zuzena bai du bertan bizi diren pertsonen osasunean. Txernobil elkarteak lan egiten du hori ekiditzeko, handik laguntzeko, handik aurrak ekartzen dituzte udan, eta orain familia nafarren bila dabiltzate. Hemendik Jon Larrañaga eta Olatz Linazasoro ditugu honi buruz hitz egiteko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Zer modu zaudete? Ongi. Esan bezala, Nafar familien bila. Bai, behar asko ikusten dugu, Jonek kontatu dezakez, bera egon da azkenengo aldian Ukranian, voluntario talde bat joten delako urtero Ukraniara eta bisitatzen ditu gure programan parte hartu nahi dituzten neskak eta mutilak, ez? Eta zoritxarrez behar asko dago. Orduan, behar hori asetzeko edo zen genezake, neskan mutilak hori atortzeko familia behar ditugu. Horregatik egiten dugu deialdi bat gizarte osoari eta konkretuki orain nafartar guztiei animatzen diren harrera familia izatea. Bai, elkartean noiz sortu zenbat urte darama harrera hauek egiten? Gutxi gora bera, 25 urte. Zen 1996 urtean sortu zela, eta hortik, 23, 24 ezakit, zehazki. Bai, gutxi gora bera. Arrezkero gabiltza harrerak egiten eta lan honetan murgilduta. Hori aurrak hartzen dira? Bai. 6 urtetik 14 urtera arte dituzten neska-mutilak etorri daitezke udara pasatzea gure artean. Eta zer suposatzen du beraientzat? Azkenean bere osasuna oso ahula dago, bere defentsak oso ahulak, eta horregatik hona etortzea beraientzat da osasuna sendotzeko. Gauza importanteena da guretzat da osasuna. Hona etortzea, gero Ukrainian daudenean, asko nabaritzen dela esan digute. Zeinek etortzen diren eta zeinek ez diren etortzen. Hori, azkenean hori da helburua. Bai, osasuna da gure helburua, ez? Bere osasunengan onura handia egiten die honea etortzea udaran zehar, eta Jonek esaten duen bezala, amonak, babuskak edo esaten dute, ez? Nabaritzen dutela, bilobakat udaran kutsatutako eremu horretatik ateratzen diren biloben artean eta ez direnen artean nabaritzen dela aldea, ez? Ateratzen direnak, neguan katarro gutxiago harrapatzen dituzte eta horrelako gauzak. Eta azpimarratuko nuke, ikuste eta argi gelditzeko umeak gaixorik ez daudela hau. Beraien gurasoak ezin die eman, nola esaten da, elikadura bat oso orekatua, ez? Jaten dute, te asko, gozo asko jaten dute, eta gero patata. Patata. Bai, orduan komenigarria da, eta jaten dutena gainera kutsatuta dago. Orduan komeni zaie handik irten, honea torri, hemen egon giro normal batean, eta ondo jatia, ez? Eta batez ere, hemen kutsatu gabeko jakiak jateko aukera daukagula. Biak elkartearen parte zarete eta biek harrera egin dituzue, harrerak. Zen nolako esperientzia izan da? Guretzat adibidez, guk ez daukagu seme alabarik, eta horregatik alde handia egon zen, aldaketa handia izan zen guretzat, baina azkenean ikusten duzu gero joten direnean oso sendoagoak daudela eta ez dakit oso sentsazio on batekin geratzen zara horregatik, eta ikusten duzu urtez urte nola hobetzen du bere osasunak eta sentsazio oso ona. Pena merezi du. Bai, nik uste dut baietz. Bai, noski. Harreman guztiak bezala, badituzu momentu batzuk, batez ere lehenengo urtea esan genezake dela zailena, ez? Azken finean gu gaude gure etxean, gure familian, gure herrian, gu bizi garen toki batean, ez? Eta bereiek etortzen dira beste toki batetik, ez dakite hizkuntza, ez dakizkite gure ohiturak, ez? Beraiek sentitzen dira arrotz, ez? Ez dakite orduan azkenean beraiek pixkat empatia pixkat eduki behar dugu beraiekin eta ulertu nolakoa dan beraien egoera. Orduan, momentu batzu, tirabirak egoten dira. Baina hori ere, egunero gertatzen zaigu, ez? Gure etxean,
gure lanean, gure inguruan, orduan, ez da, bueno, momentu horrek dituzu, baina gero, nik uste dut, nahiz eta gainditzen dituzula erraz, azken finean, elkartea dago udara guztian laguntzeko, daude pertsona voluntarioak, Ukrainiatik etortzen dira, monitora batzuk ere bai, hor dago, nola deitzen diogu, familia lagun deitzen diogun figura bat ere bai, dala familia bat besteari laguntzeko prest dagona, azten denean abentura honetan, ni beti esaten dut, abentura bada, polita, momentu bat dituzu gora, beste batzu bera, baina abentura bada eta aberasgarria, baina nik uste baietz, denontzat. Seme-alabak dituzten familientzat, seme-alabak ez dituzten familientzat, helduentzat, denontzat da aberasgarria. Hori da importantena, adibidez guk, pentsatzen genuen, igual ezin ginela harrera programan sartu, ez geneukan seme-alabarik, eta ez da beharrezkoa, igual pertsona bat bakarra badago, ez dago arazorik, edo jubilatuak, eta ez du importa. Ziurenez, badaukagu olako familia bat, zure kasuan dagoen moduan. Eta zergatik erabaki zenuten elkartera batzea? Zergatik... Bai, elkartearen parte izatera. Hori ikusi genuen... lagundu nahi genuen, eta ikusi genuen telebistan, anuntzio bat, eta horregatik aukeratu genuen, lagundu behar genuen. Laguntzeko modu bat, ez? Gure kasuan esan genezake, gaixotasun baten ondorioz ikusi genuen ze erraz daukagu, gaixo zaude, jutezea medikura, zentzu horretan erraztasun asko ditugu eta baliabide asko ditugu eta pentsatzea, badodela ume batzuk baliabide horiek ez dituztenak, gure kasuan guk seme-alaba ditugu, eta orduan txikiak ziren, etorri harrera familia izan ginenean, eta esan genuen azken finean, murgilduta gaude neska mutilen mundu honetan, eta aukera bat ematea ume bateri, gurekin guk daukaguna elkar banatzeko, eta gira esan oso positiboa izan da. Familia asko dira, iaz 182 haur hartu ziren, ez? Bai, hori da. Eta aurten ere bizitatu dugu han Ukrainian 85 ume, etortzeko egoeran daudenak. Gure helburua da hori 85 familiek berriak aurkitzea, baina ulertzen dugu oso zaila dela, baina... Zaila da, baina gu hortan gabiltza, pentsatzen dugu dela aukera polit bat, aukera bat ematen diozula Ukrainian bizi den neska mutil bateri ematen diozun aukera bat, udara beste modu batea pasatzeko, ez? Eta, horregatik egiten dugu deialdia, eta jendeak animatzen dira. Bentsat informazioa jasotzea, elkartera deitu, guk informatuko diogu, eta gero, bakoitza pentsatuko du, bere bizitzan horrelako harrera egitea egokia den momentuan edo ez, baina bentsat informazioa jaso. Udan hartzen dira 2 hilabetetan zehar. Bai, gutxi gora bera, uztailaren hasieratik, abuztuaren amaieraino gutxi gora bera. Eta orain arte Euskal Autonomia Erkidegoan familiak izan dira eta Nafarroan batzuk, baina Nafarroan indartu nahi duzue harrera hori. Bai, hori da. Berez, Nafarroan oraindik ez dugu kanpainarik egin, baina halere badaude familia batzuk hori entzun dutela eta gurekin harreman jarri direnak, baina orain nahi dugu pixka bat hori sendotu eta kanpaina bat... Bai, pixka bat indartu, ez? Eta baita ere bakeinu bat egin, hor ditugu nafartar familiei, ez? Eta, deialdia horregatik aurten egin dugu Nafarroatik, Iruñatik, ez? Jakin dezaten hemen gaudela, zertan gabiltzan, eta, alde batetik eskerrak emateko nafartar harrerako gure familiei, beste ere bai noski, baina, espreski beraiei, eta beste kaldetik, animatzeko nafartar gizartea, harrera egiten, animatzea. Etortzen direnean, egokitzeko prozesu horretan, hizkuntza ikasten dute? Bai. Derrigorre. Bai, azkenean.
Bai, batzuk ez kostatzen zaie gehiago eta beste batzuk gutxiago. Batzuk adinaren arabera, eta gero batzuk behar gehiago daukate, gu bezala ez, batzuk oso berritxoa gara, eta beste batzuk ez dute hitz egiteko hainbeste behar nahi izaten ez. Orduan horren arabera, baina bai, hasieran badirudi dela gauza bat gainditu ezina ez, nola ulertuko gea, eta mimikak, denak erabiltzen dugu mimikak, ez? Gero elkarteak egia zan, eskuramaten die famili berrik, liburuxka bat bezala marrazkitxoekin eta horrek ere laguntzeko balio du. Gero lehen esan dudan bezala monitorak ere bai daude. Baina azkenean, beraiek oso azkarra dira eta ikasten dute batzuk euskaraz, beste batzuk gazteleraz eta beste batzuk bi hizkuntzak. Eta gainera, umen artean oso erraza da beraientzat, umen artean ulertzeko. Gu baino asko oso bete ulertzen dira bai. Bai, eta askotan umeak nahi dute umeekin egon eta ez dute asko hitz egin behar, ez? Egiten dira keinuak eta beraien artean jolasten dute eta listo, ez dira egon behar, handitzen direnean egia da, guk ere jakin nahi dugu, beraien bizitzei buruz eta gustatzen zaigu beraiek gauza kontatzea eta beraiei ere gustatzen zaie, orduan, poliki-poliki behar dezu komunikazio gehiago ez, hizketako komunikazio hori, baina hasieran ez da hain beharrezkoan ikusten dut. Beraiek esan dugu 6 urtetatik hartzen direla, orduan oso txikiak dira, baina kontziente dira zergatik etorri diren? Ez. Eta gainera pentsatu gehienak ez direla bere herritik atera. Eta esaten diete, Espainiara jongo zera, baina, jongo naiz. Eta gero, hegazkian sartzen direnean, eta gero konturatzen dira, hori ez daukete, ama ez dagoela, bere anai arrebak ez daudela, eta oso zaila egiten diete. Baina hori, bi aste pare bat gutxi gora bera, eta ja sartzen dira rutinan, baina gure kasuan adibidez, 3 urte pasa eta gero, galdetu genien bikari, eta berak esan zuen ez zekiela zergatik zetorrela. Amak esan zuela etorri behar zela, baina zekitela. Kasu batzutan hori gertatzen da, ez? Guk azkenean zaten dugu, hondamendia gertatu zen, kutsatuta dago, OMSek, ez? Organización Mundial de la Salud aholkatzen du 40 egun jarraian kutsatutako eremutik irtetzia, ez? Eta gauza guzti hori, eta beraiek nik uste dut, ja ohituta daudela hortara, orduan, ez dakitela, edo kasu batzutan hain mingarria da horri buruz hitz egitea familia batzutan, ez dutela nahi beti hori azaleraztea, esplikatzea, ez? Orduan, esaten dute askotan deskansatzea datoztela. Eta egia da, zentzu batean ere deskansatzea datoz eta indartzea, ez? Beraien osasuna ondartzea. Orduan, familia batzuk esplikatzen die, baina askok, nik uste beraientzat oso mingarria dela eta oso esperientzia oso gauza gogorra izan, zen pentsa, nik uste izan da munduko lerketarik eragina izan zuen mundu osoan beste herrialde batzuk nabaritu egin zuten batzuek? Adibidez, Suezian, zentral nuklear batean zen jakin zutenak istripu bat egon zela Txernobilen, lehen aldian ez zuten ezer esan. Eta Sueziar zentral nuklear batean detektatu zuten erradiazio igoera hori eta gutxi gora bera aritik bi tiraka aurkitu zuten nondik zegoela. Uste dut gainera arazo zailena da, beraientzat igual esplikatzea, ze erradiazioa ez dakit laino beltz bat ikusten duzula, eta badago zerbait, kutsatuta dagoela lurrat, baina ez dute zer ikusten, eta orduan oso zaila da umeentzat ulertzea zer gertatu zen. Zetikan kutsadura ez da gauza bat ikusten denik, ikutzen dezunik, usaitzen dezunik, hor dago lurrean, airean, ez da nabaritzen, badago hor errepide bat, nik esaten dela da landetako errepidea, ze landetako errepide bat bade, hola dirudi, errepide luze bat, eta aldeetara basoa, ez? Eta polita eta dena, baina gero gaztezea pentsatzen, eta ai ama, nola, ez? Orduan, beraiek horrekin bizi dira, eta
umeak jonek esaten duen bezala, batzutan, guri ere kostatzen zaiguan zaudera zer repide polita, osea, konstientea, azken astezea pentsatzen eta hori kutsatuta dago, eta gaina berez, nik uste ezin dela inguru horretan industriarik eta ezerrek sortu, nik uste beldurra daukatela hor eskaborak sartzea ez dakitela ez da zer aurkituko duten zonalde guzti horretan. Eta ipatu duguna, 33 urte pasa dira, baina oraindik hor dago, ez da, bai. Eta ez da jungo. A ber, Ukraina gainera gaur egun, nahiko gaizki dabil, ekonomia eta politika aldetik, desegonkortasun handia dago, arazoa ditu, hor dago gu, dan oraindikan, Rusiarekin, orduan, hauek dira, hola, zentzu horretan pixkat abandonatuak bezala daude da, zonalde konkretu bat gulan egiten duguna, kutsatuta dagona, landa eremu bat da, orduan gizarte laguntzak iristen dira, seme-alaba badituzu, eta bakoitzak ere egiten du alduna, ez? Eta Ukraina oso handia da, eta beste zonaldetan igual hobeto egongo dira, ziur hobeto dagoela, eta industria gehiago egongo da, eta beste egoera bat. Baina egoera honetan bizi diren eskamutilen, gure laguntza behar dute, esan. Azkenean, aukera izan dutenak handik joan dira, eta geratu direnak dira ezin dutenak handik atera. Hori da, eta gu laguntzen diegu familia horiei, ekonomikoki jepoituena dauden familia horiek, ez daukatenak rekursorik zonalde horretatik irtetzeko, ez? Eta gure laguntzako modua hori da, harreran bitartez. Aste honetan, informazio saioa ere eskainiko duzuen Nafarroan. Bai. Bihar osteguna irakurri behar dut, ez dakit buruz, ostegunean martxoak 14ean, arratsaldeko 5:30 Lunera Pamplonan. Hori da Hilario Eslabon kalean dagoen lokal batean, zenbaki batean dagoen lokal batean. Horre emango dugu bilera informatibo bat, eta animatzen dugu, hurbildu daitezkeen guzti etorri daitezela, inungo konpromiso hori gabe. Guk beti eskatzen dugu hori jendea hurbiltzea, guk esplikatzen diogu dena, eta gero bakoitza pentsatzen du aurrera jarretu, edo ez, bintzat informazio hor dauka. Eta batzutan igual, aurten ez da momentua datorren urteari begira, Ez, bintzat. Dudakin ez gelditzeaz, da badaukazu, galdetu eta gero nahi duzuna. Eta interesa duten familiek edo pertsonek gero ze prozesua jartzen da martxan, hautaketa bat dago edo ez dakit zuek azaldu? Lehenengo izaten da, lehenengo bilera izaten da hori informatzea. Informatzea etortzen den pertsonaiek baiezkoa esaten baldin badu, gero bigarren aldi batean elkartzen gara eta pixkat sakontzen dugu, ez? Nolako familia da, ze ohitura ditu, nola mugitzen da, pixkat ikusteko aldez aurretik lehen jonek esan duen bezala ikuste ditugu 85 ume neskamutil etortzeko prest daudela, orduan pixkat ikusi, umeditatik izango litzateken egokiena etxe horretara juteko. Ulertzen dagulako, familia bakoitza daukalak zerbait eskaintzeko eta ume bakoitzak ere ditulako bere zaitasunak edo bere beharrak, ez? Eta orduan egiten dugu elkarketa hori. Eta gero elkarketa hori egiten duenean, familiak sinatzen dute konpromisu dokumento bat. Esan ez, bere etxera konpromitzetzen direla, udaran zehar, neska izen eta bizenekin, neska konkretu bat edo mutiko konkretu bat ekartzea. Eta gero, eskaintzen zaie formakuntza. Agintzaren bitartez da psikologo batzu dira eta heziketa jardunaldi bat egiten da psikologoekin eta egia esan oso lagungarria da. Beraiek ematen dizkigute baliabideak, eguneroko elkarbizitzan so daitezkeen arazoetxoen aurrean norakatira egin, ez? Eta gero udaran zehar egia esan antolatzen ditugu ekintza desberdinak eta familiei eskatzen zaie pare batean parte hartzeko. Izan daitezke danetik egiten dugu, Donostian adibidez akuariunea gonbidatzen gaituzte arratsalde batean, Bilboko zultzaileak ere gonbidatzen gaituzte, joan den urtean Nafarroan egon ginen udaletxean egin ziguten harrera, eta planetarioan ere egon ginen, hemen Nafarroan Peruaren ere egon da gaude bitan, oso modu ezberdinetako ekintzak izaten dira, edo mendi buelta bat, guri asko gustatzea egula mendian ibiltzea, edo jokuak, edo dana dalakoa, denetik egiten dugu pixkat eskulanak, danetik. Orduan,
eskatzen zaie familiei parte hartzeko ekintza pare batetan. Bai, ekintza pare bat, azkenean jakiteko, monitoreak jakiteko nola dagoen umea, eta bestela, igual, uda osoa igarotzen baduzu, ezer jakin gabe, zakit. Bai, jarraipen bat egiteko. Bai, jarraipena askotan egiten da telefonoz, baina baita ere eskatzen zaie familiei parte hartzeko ekintza horietan, horrela ere monitora daukate aukera zuzenean neska edo mutile guztiekin hitz egiteko, eta baita ere familiekin hitz egiteko, eta guk ere galdetu diezakegu gauzak monitorei, etortzen diren monitorak, batzuk bizi diren, neska-mutilak bizi diren eremu berdinean, orduan ezagutzen dituzte familiak, eta guretzat hori oso importantea da, eta beraz jarri azkenean informazio iturri bat dira monitorak, ez? Eta gero, familiak egiten dugu terapia, ez da jo? Bai, kontatzen ditugu, partekatzen ditugu gure esperientzia, nereak egiten du hau, edo bestea, edo nola ikusten duzu hau, edo azkenean, denen artean, edo urduri zaude gauza batengatik, eta besteekin nola ez, partekatzean, sai hori nahiko normala da, eta horrela ibiltzen gara udaran, entretenitu. Bai, eta mentzat ere oso importantea da, ukrainiarrez hitz egiteko aukera bakarra da. Bai. Entzat, eta gutxi gora bera, nik uste dut, haientzat oso. Bai, importantea da. Bai, etxean bezala sentitzeko. Hori da, bai. Beraiek ere terapia egiteko. Bai, hori da. Bai, eta pentsa lehenengo urtean, ze esfortzu handi egin behar duten, zaude toki batean, ez dezula hizkuntza ulertzen, denbora guztian zaude ulertu nahian, ez? Eta zerbait esan nahi, ulertu nahian eta zerbait esan nahian, orduan daukazu aukera, momentu batean, zure hizkuntzan hitz egiteko eta pixkat hortaz deskonektatzeko, ez? Orduan, denontzat aukera polita da. Bai, uda polita ematen du pasatzen duzuela edo, eta izango dela. Bai, hori da gure nahia, familiak udara ona pasatzea, neska-mutilak ere bai, eta, tarte guzti horiekin, momentu batzuk hobeto zaudela, eta bestatzuk okerrago bizitza horrelakoa delako. Hori da, bai. Orduan, esan bezala, bihar hitzordua izango da Iruñean. Bai. Eta hala ere webgunea ere daukazue. Bai, webgunea eta gero blog bat daukagu. Saiatzen geha, nik uste jakin behar dutela denak hemen dena voluntarioa garela. Bakoitza dauka bere lana, bere eginkizunak, eta orduan hau denak egiten dugu... Bai, errato libreetan. Bai, denbora librea daukagunean, ez? Eta orduan, blog bat daukagu eta saiatzen geha eguneratu da izaten, batzutan ez dago hain eguneratua. Baina, informazio iturri bat ere bada, hor daude txintxilikatuak bideoak, eta, joneko beto daki. Bai, nik esango nuke errazena da webgunetik sartzea, webgunea da irubebikoitza.chernobyl.org. Eta handik badago blogeraino iristeko linka eta baina hor nik uste dut nahiko informazioa dagoela. Bai, eta kontaktuan jartzeko eta dena. Bai, alerenik ekarri dez, gezurra badirudi ere, beti telefono zenbaki astizte zaite. Eta norbaiten deitu nahi badu, 6-0-4-9-0-0-8 telefonora ditu ezkero, han gaude, erantzuteko eta laguntzeko prest. Ba, ederki, eskerrik asko biei etorri izanagatik, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta animatzen dut hemendik, jende guztiari, deizeko edo pasatzeko Iruñako lokaletik. Agur. Agur. Jokoz mintzo atalarekin utziko zaituztegu, Arrosadian pasaren asteburuan jokatutako partidua, Txantrea Rodilesen kontra. Beraz, bihar arte.